Eskerrik asko, Marga. Pasatu gara pixka bat denboraz, baina, konponduko dugu, nolabait, ez? Orain bestek esandakoari zeo zer erantzi nahi badiozue, minutu bana edo emango nizueke galderekin hasi aurretik. Ez dakit nola ikusten duzuen, edo bagoaz aurrera, edo osatu nahi duzue zeo zer. Gaitik aurrera, oso polita da, nolako batasuna dago, bera ez. Gero ateako dira gauzak, galderak eta ego dituzunean. Bai, negatik ere aurrera. Orduan guk 3 galdera prestatu ditugu, galdera bakoitzari erantzuteko 15 galdera bakoitzari 15 minutu dituzue 3 artean erantzuteko, orduan moldatuko gara denborekin edo. Orduan, lehenengo galdera izango litzateke hau. Gure eskolek ikasleen komunikazio gaitasuna garatu eta euskararen erabilera areagotu behar dute. Hori da Ulibarri programaren xede nagusietako bat. Baina hori ez da gure eskolek gaur egun duten erronka bakarra. Beste batzuk bai dituzte. Oinarrizko gaitasun guztia garatzea, ikasle eleaniztasuna lortzea, anistasunari ondo erantzutea, elkarbizitza, kultura anistasuna. Erronka horiei guztiei ondo erantzun ahal izateko, eskolako eta gelako lana antolatzeko moduak eta baliatzen dugun metodologiak eragin handia dute. Antolaketa eta metodologia egokiaren ezaugarrien artean nabarmendu dira interakzioa eta komunikazioa sustatzea eta bideratzea. Beraz, zer deritzozue, bat altzatozte baieztapen hauekin, gehiago azaldu ditzakezue, nahi duzuena? Gehiago ez, mesedez. Bueno, pasatzen da, nik uste beti, maizu maiztrak beti behar izan dute egin hau. Hau eta gehiago. Orain, pasatzen da dala ofizialki eta irratitik eta telebistatik eta pasatzen digutela. Beti izan da esperantza handia, benetan mundua aldatuko dela eskola ona eukien da. Eta hori mantentzen dugu, ni horren aldekoa naiz. Sinisten dut, benetan eskola ona, irakasle onak dituen eskolak asko egin dezakeala etorkizunagatik. Hau da, gaur ume diren eta bihar nagusi izango diren horiengatik, gu danongatik. Kontua da nola, eta pasatzen diguten kontu hauetan, nik esango nuke, gauden sasoian, datuak, oinarrizko prozesuak ezagutu behar dituztela gure ikasleek, eta oinarrizko tresnak izan behar dituztela. Ze, hain da handia ze jakiteko den guztia, hain da elezina jakituria, behar den bakarra, behar dugun bakarra da, jakituriara ailegatzeko tresnak eta bideak ezagutzea, eta entrenamendu horretan. Orduan, behar da, egin dezakegun lanik importantena ikasleekin da, elkar lanean, hau, idea oso importantea da, niretzako. Elkar lanean ikasten da, denborak eskatzen duen zerbait da. Lehen baziren alako argit istiratsuak eure bakarri bazirudin nunbaitik ateratako burua partekoak zirela eta haiek zegitela. Gaur egun gero eta argiago dago dakitenak antolamendua dira, eraikuntza, antolakuntza dira, jende taldeak direla. Eskolan zu inteligenteago zara, zuri gauzak hobeto ateratzen zaizkizu, irakasle hobea zara, baldin eta zure eskola ondo funtzionatzen duen. Baldin eta zure eskolan lan artikulaziorik daukasun alboko kideekin. Baldin eta zuk ez dakizuna alboan dakienak esango dizuen edozi momentutan. Baldin eta naiz eta zuk ordenagailuan nola egiten den ez dakizun, baina alboan daukazun gero zuk trukatuko diozun zerbait eta laguntzera etorriko zaizun laguna. Eta hau da gaur egungo idea potentea, funtsezkoa, oinarrizkoa, eta hori da, benetan konsekoet izan gura badugu gure ikaslekin egin behar duguna. Ikasleek ikasi behar dute elkarren artean ikasten. Eta hori planifikatu egiten, eta hori planifikatu egitenak gauza oso minimoa netzako, honetarako eta euskara ikasteko gauza bera. Euskara ikasi behar da, matematikak ikasi behar direk euskaraz ere bai. Euskara egiten ikasi behar, eta hori lehenbiziko ideia. Ikasle jakin behar dute hizkuntza ondo jakin behar dutela. Zeregintako bat hori xedala. Eta hori begiratu, neurtu eta bultzatuko dugu horretarako. Eta horretarako antolatuko dugula eskola. Eta klaseak hori gerta dadin,
talde lana da fundamentala. Klasean talde lana egitea. Talde lan, eta Margak esaten duen bezala, ez tontakerien inguruan, ez gauza funtsarik gabekoen inguruan, ez irakasleak esandakoa errepikatzeko. Ez irakasleak esandakoa errepikatzeko. Ez loroak ateratzeko gure eskoletatik. Loroak ateratzen ditugu maiz. Irakasleak esplikatzen du, galdetu egiten die zer esplikatu duen, esaten die idazteko esplikatu duena, eta gero esaten die publikoz adierazteko esplikatu duena. Jangoikua. Nola da posible horrela buru argiak, buru gozetiak ateratzea? Ulertzen da, hori da kontua. Orduan, nola goze intelektuala sustatu, nola jakiteko gogua piztu, hori da gure galdera. Eta hori, talde txikietan horrek posibilea handiak ditu. Baldin eta, oinarrizko jokabide batzuk adosten ditugun ikasleekin. Adibidez, jokabide oso oinarrizkoa da, errespetuz entzutea bestea. Jokabide oso oinarrizkoa da, besteak esandakoa kontutan izatea, noberak esaten duena esateko. Jokabide oinarrizkoa da, arrazoiak ematea esaten duzun guztiagatik. Eta hemendik laster, hau ondo irakatzeko bagenu, panfleto merkeak desagertuko lirateke. Eta desagertuko lirateke ardibeltz modura tratatzen gaituzten konsignak. Irratikoak, telebistakoak eta mundu osokoak. Pentsatzen jarriko ganuka jendea, ikasleak, hola, arrazoiak eman da, eta arrazoiak eskatuta. Zergatik esan duzu hori? Galdera nagusia, irakastekoa, matematikan, historian, danetan, zergatik? Arrazoiak. Eta hori da pentsatzen irakastea. Eta hori euskeraz egiten da, eta nola hori? Ezin aldez aurretik ikusi nola formulatuko den kaso guztietan, hor suertatuko da, hor aterako dira, mila momentu, mila ataka gogor, jarraitu bezaz. Bueno, nik Urirekin erabat euneko nago bat, baina pixka gaia zabaltzearen, edo beste punto bat jartzearen mai gainean, nik esango duke zentrala dela, gure eskolan lehenengo ideia hemen, ez? Gure eskolak ikasleen komunikazio gaitasunak garatu eta euskararen erabilera areagotu behar dute. Eta nik galdetuko nuke, ia irakasleok hori ote dugun buruan, eta ikasleek hori dakiten. Ni nago ez gaudela honekin oso obsesionatuta eta egon beharko genukeela. Nik uste dut hemen gai zentral bat dela euskararen ahozkoaren trataera eskolan, ez? Komunikazio gaitasuna garatzeko funtsezkoa baita hitz egitea, eta hitz egiteko hitz egin egin behar da. Eta gure eskola askotan oraindik ere oso ariketa mekanikoetan, oso idatzizkoetan, eta generoak oraindik askotan ez dira erabiltzen, guretzako komunikazio unitate oinarrizkoa dana, esaten dugula, genero baten sartzen dugu edo enpaketatzen dugu. Eta oraindik generoak nik uste dut asko urratu dela idatzian, baina ahozkoan hor esango nuke badagoela lan bat. Ahozkoa planifikatzeko aurre hezkuntzatik bigarren hezkuntzara eta mailaz maila zer egin behar dugun. Hori hizkuntzako klase guztietan. Ahozkoaren trataera zaindu behar da, mimatu behar da, programatu behar da, eta ikasleak hori da, eskola zer da probaleku bat, eta ze egin behar dugu eskolak egiten dakitena, hobeto egiten irakatsi. Eta uste dut, gure kezketako bat hori izan behar dela, ahozkoak daukan presentzia. Bestetik, uste dut, interakzioaren gaia beste gai zentraletako bat dela. Interakzioa jartzen badugu erdigunean, horrek eskatzen du irakasle guztiok izatea hizkuntza irakasleak. Eta interakzioak balio du beste oinarrizko gaitasunak lantzeko, dudarik gabe, bai.
Zeren guk gure klaseak, urik jarri duen adibidearen aritik, matematika aprobetsatzen badugu, matematikari ze errendimentu atera diezaiotegu hizkuntzaldetik, matematika guztiari ez, noski, ze hori ere ez da egingarria, baina badaude matematikako jarduera batzuk probetsugarriak direnak hizkuntzaldetik, enuntziatu matematikoak zailtasunak negoziatzea, ariketa irekiak diseinatzea. Guk ere irakasle moduan, nik uste dut, barkatu igualitza oso horra, baina obsesionatu egin behar dugula interakzio emankorrak bilatzeko. Eta esaten dut nik irakasle naizen aldetik ataka horretan nagoelako, nik klaseak aldatu ditut, diseinatzen ditut galderak, baina batzuetan esaskit ateratzen nituen erantzunak, orduan jarraitzen dut horrekin lanean, eta edo uste dut, irakasleok egin behar dugula alegin hori, nolabait eskola dalako toki sozial bat da, eta gizarteari begira egon behar da, eta urik esaten zuenaren aritik, gaur egun gizarteak eskatzen du ikasleek, ondo hitz egiten jakitea, ez bakarrik oinarrizko kompetentzia, baita hiritar kompetentzia, hiritar autonomoa izateko eta bere iritzia emateko plazan, eta horietarako ikasleak ausartu behar dira hitz hartzen. Eta hortarako irakasleok isildu egin behar dugu. Eta gelaren 50% behar bada izan behar da isiltasuna, edo izan behar da entzutea. Zerbait gehitzea. Nik helduko diot galderari. Eta hizkuntza erabilera areagotzeko erabiltzen ditugun nolabait trukoak eta abiapuntuk balekoak dira bestelako? Bai, balekoak dira irakaskuntzarekin lotuta daudelako. Eta hizkuntza landu behar dugunean, hizkuntza eren inguruan antolatzen ditugu estrategia horiek aurrari begiratzea, aurrak zer egiteko, zer dakien egiten, hortikan proposamenak bilatu ditzala jakina baietz. Gu ere bai pistak emateko hortze gaude, gu ere berriro esaten dut oso kualifikatua gerala egon beharko genuke. Orduan, balio du. Eta hizkuntza, azken finean hizkuntza izango da tresna, gaitasun horiek lantzeko. Eta tresna hori garatuko dugu beste gaitasun horiek lantzen ditugun bitartean. Eta nik uste dut hor dagoen erlazio dinamiko oso potente bat. Niretzako oso importante da gauza hauetan ahoskatzea, oso berritsuak izatea, bai guk, bai beraiek elkartrukatzea, ondo gaizki. Lortzen baldin badegu aurra gurekin konfiantza ikutzea eta ikusten dituzten edo proposamen guztiak sentitzen dituzten gauza guzti horiek ahoskatzea, asko zerrezago guk ere bai bueltatuko diegu proposamen pixkat landuago bat edo jarriko dizkiegu bideak beraiek bila ditzaten. Baina dinamika hori etengabeko dinamika bat da. Azkenean gela barnean ere bizitza dago, bihotza jartzen diogu eta bai, ondo programatua, gu badakigu urratsak gutxi gora bera nola izango diren. Ez dakigu igual noiz ematen diren, zeinengan emango diran, ze berezitasunak izango dituen, bino ikaste prozeso bat eta zari gara. Orduan, printzipio horiek interakzioa dela eta ez dela, oinarrizkoa da, ez dago hizkuntzarekin bakarrik lotuta. Pertsonak osotasun bat gea, eta gure gaitasunak ez daude atomizatuak, daude danak elkarrekin, eta pertsonak gea, eta pertsonak bezala ikasi nahi dugu, pertsonak bezala irakaslea gera eredu, baina goiti bera, eta ez badegu izan nahi ere, bagea, izan gaitezen. Eskerrik asko. Gogoratu behar dizuet, nik beste bi galdera ekarri ditu dala ona, baina guretzat oso interesgarria litzateke zuen galderak ere jasotzea.
Orduan, gogora ezazue, zein den prozedura, hartu papera, zalantza mila izango dituzuela seguru nago. Ez da beharrezkoa jartzean nork egiten duen galdera, hemen galdetu arren, hori ez da beharrezkoa, jar dezakezuen nori, eta zer jakin nahiko zenukete, eta alboetan dauden azafatak zain daude. Eskerrik asko. Bigarren galdera egingo dizuet nik beraz. Uste dut hau holan dela. Orduan, komunikazio gaitasunaren garapenari eta euskararen erabilerari begira jarrita, eragin handia aldute gela barnean sustatzen dugun interakzio didaktikoak eta baliatzen dugun metodologiak, zein ezaugarri irizpide eta jokak molde iruditzen zaizkizue eraginkorrenak? Ordena, neronik erantzungo dut alde batetik. Niri interesatzen zait, gela barnean zeustatzen dugun interakzio didaktikoaz gauza bat komentatzea. Alde batetik, zailena, guk duela gutxi aztertu dugu oso modu sakonez, gela bateko taldeka ikaslea lanean nola jokatzen duten, zeregin baten inguruan, eta asko ikasi dugu. Ikaslek asko hitz egiten duten, oso gogotxo egiten dute lana, halako lanak, erakargarritasun minimoa badauka, behintzat. Erakargarritasuna izan daiteke, kasu honetan subjektuaren inguruan ibiltzea, ez dauka zer ikusirik, izan daiteke oso gai akademiko zikua, baina baldin eta bideak interesgarri diren eta nolabaiteko erronka planteatzen duten ikasleak gogotxo hasten dira. Aspertu arte noski, aspertzen dira batzuk harinago beste batzuk baina badituzte zenbait problema. Problema batzuk badira sozialak, adibidez, taldearen eztabaidak pentsamenduaren garapenerako zenbait problema sozial sortatzen dira talde txikietan. Adibidez, norden liderrak dioena, zenbait kasutan egia estatu dugu, liderrak zerbait esan eta naiz eta arrazoirik ez daukan, arrazoia daukan eta liderra ez denak isildu egiten dela, ari lekua utziz. Gertatzen dela, askotan, zentzubakokeria edo erantzun eskasak, oso erantzun tautologikoak egite dituzten maiz, oso borobilak, zergati da jefe delako, edo saldiz doalako eta zergati doa saldiz jefe delako, ez da gizu hori, estilo hortako erantzunak, ez daukate askotan defentsariko egin aurrean. Guk ikusi duguna da, talde lanean aritzea, elkarrekintzan aritzea oso interesgarria dela, baldin eta ondo jasten ditugun horrelakoetan parte hartzeko. Adibidez, jaskera ezinbesteko bat da argudiatzen ikastea, eta argudiaketak ikastea, eta minimoki hortan entrenatzea gurekin batera. Bada beste problema bat eta da euskaraz egiten dute normalian baldin eta material euskaraz den. Gero, gauza personalak erderaz egitea dituz, ari naiz ume euskara bigarren hizkuntza daukaten kasuan. Aparte hitz egiten dute euren artean bere ibas a ir con esta, pero si a ti no te gusta. Si te gusta, no te gusta, hori erderaz da, baina lanari dagozkion beste kontu guztiak aldi berean eta momentu berean euskeraz. Problema da, zenbait momentutan problema dauzkatela beren pentsamendua formulatzeko. Izan ere, pasatzen zaie, guri pasatzen zaiguna. Guri gertatzen zaigu. Pentsamendua oso arindua, padario denbora guztian, baina botelletan sartu behar dugu ur hori. Eta mugatuta dago diskursoaren pautaz eta hizkuntzaren pautaz. Eta hortxe izate dituzte problemak, nola esan ikuspuntu aldatzen danean, galdera beste modu batez egiten zaienean, gaia, zenbat eta gaia, urrunagoa izan. Egunerokoa bada maiz egin badute, hor ez daukate problemarik, eta horregatik oso ondo erantzuten diguten. Zer esan dut eta esaten didate, eta oso ondo hitz egiten dute hor. Ondo hitz egiten ez dutenean da, problema berri baten aurrean jartzen ditugunean. Eta orduan, hortik pentsatzen duguna da, oso importantea litzatekeela bat, egindako gauza berriak
baten baino gehiagotan maiz, estilo hortako diskurso mota horiek maiz entrenatu behar direla, ikasten joateko, eta horiek nolabait ohitura, barne oihartzun hortan elaboratu alizateko modun, baina baita ere aldi berean irakasleok eskarela hortan gelditu behar, errutinen kontua, terriblea dalako ze hor puntu, eta horrek guri arrakasta ematen digu, badirudi badakitela eta badoala, baina hor geldo usten du kontu guztia horrek. Orduan, azutu da nola, horrengo pausa eman gai berriekin. Erronka planteatzen duen presentez dagoen zer hori. Diferentzia oso jakina da, presente dagoen zerbait eta hitz egitea, edo aurrean ez da, hau da, hitzen gainean eraikitzen dugunaz hitz egitea. Eta adibidez, diferentzia hori oso importantea da. Era horretako oinarrizko diferentzia horiek presente izateak lagundu egingo liguke guri ikasleen oztopoak ezagutzeko. Izan ere, hitzetan jartzea oso zaila dalako pentsamendua. Eta hori konstiente izan bateko, eta hor egon behar du irakasleak hitza emateko, laguntzeko. Berriz ere galdetzeko, beste modu batez. Gero jarraituko dugu, berformulazioetan trebatzea adibidez oso importantea da. Hori zure hitzekin nola, hori beste modu batez nola. Bila ezazu modua, ez bakarrik ideia. Ez ideia ala moduz esan eta hor konpon, ez. Findu. Fintzen dozunean, esate modua pentsamenduari zara fintzen. Gauza berari begiratzen ari zatzaio, zatzaizkio beste puntu batetik. Nik igual, azpimarratuko nuke ze erlazio dagoen interakzio didaktiko eta metodologiaren artean, ez? Txanpon beraren bi alderdi iruditzen zaizkit. Metodologia klasiko batek, transmisio batek, ez du baimentzen interakzio didaktikorik. Aldiz, proiektuetan oinarritzen den metodologia bat, non ikasleak talde lanetan paratzen ditugun, albideratuko digu interakzio didaktikoa, bai irakasle, ikasle eta bai berdinkideen artean. Urik esan duen moduan, hain gutxi ustiatzen dugun interakzio hori. Beraz, autu metodologikoak funtsezkoak dira kontu honetan. Eta orduan, hemen interakzioa erdigunetzan jarri nahi badugu, lehenengo begiratu behar dena da ze metodologia baliatzen dugun eskolan. Bai? Bigarrena, zein ezaugarri irizpide eta jokamalde iruditzen zaizkidan eraginkorrenak, galdera oso arriskutsua da, ze ematen du eraginkorrenak esan da denok olako zoriontasun kontratu bat edo sinatzen dugula, ez? Eta ematen dugula olako errezetario bat eta jose ondo horrekin eraginkorrak izango dira marrak esaten zuen bezala, ez? Segun ze ikasle daukasun aurrean. Ezin duguna da egin testu liburu hartu Biblia balitz moduan. Eta orduan, berdin zaigu zein dagoen aurrean, nik, leloko gaia, leloko galdera, eta, klaro, urtez urte, aldatzen zaizkigu ikasleak, gu urtez urte bat sarrago gara. Eta, noski, horrek funtsezko egiteko dauka kontu honetan guztian. Orduan, nik esango nuke, oso importantea dela, irakasleok eukitzea errepertorio oso zabala. Hizkuntza errepertorio, galdera errepertorio oso zabala. Interakzio oso mikroetatik, urik esan dauen ez, eta zela esango zenukezuk, ez? Eta beste modu bat ogoratzen zaizu, eta rebotatzen duzu galdera, ez? Eta oso mikroetatik, eta oso lehen esan dudana, oso dirigituetatik, ze igual ikasle batek oso hizkuntza gutxi baldin badauka, hori komeni zaio, oso guk eskutik eramatea, baina beste batzuk ikasle batzuk baldin badauzkagu, gauza asko esateko dauzkatenak, eta oso biziak, hori utzi gaia proposatzen, atera daitezela horren jakiminetatik, azkenean irakasleok eduki behar dugun dilema bat da, ze kurrikulunari jarraitzen diogu. Gure kurrikulunari, gure agenda inposatzen dugu, ero ikaslearen kurrikulunari jarraitzen diogu. Ikasleen dauzkan gustoak eta daukan galderak, bere ingurunetik abiatzen diren galdera horiek, zein ematen diogu lehengo postua, ez? Hori, hainbat autorek planteatzen dute gaur egun, eta nik uste dut dela ideia bat oso kontuan hartzekoa. Eta orduan,
segun, nik esango nuke, hemen da, segun ze ikasle dauzkagun, segun ze helburu daukagun, segun ze behar duten, baina guk bai irakasleok eduki behar duguna da oso repertorio zabala, ez? Guk geure burua asko landu behar dugu zentzu horretan. Gure galdera motak, lortzen dugun ikasleengandik erantzun luzeak. Lehen esan dudan moduan, ikasleek erantzuten badute monosilaboekin, bai, ez, ondo, txarto, hor zerbait aldatu behar dugu. Ikasleek arriskuak hartu behar dituzte hitz egiten dutenean. Arriskuak eta hitz egin behar dute luze. Eta luze, linguistikoki, kognitiboki, eskatu egin behar die eurei, ez, arriskatzea. Eta hor, ikusten badugu geure burua, ikasleek hitz egiten duten eta luze eta ondo goaz, ez? Hor ondo goaz. Orduan nik esango nuke gure lana hori dala, ez? Gu euren mailara jartzea, ze eurek ezin dira gure mailan jarri. Labur, eta pixkat desberdinak. Gaude gelan, interakzio hori sustatu nahi dugu, eta gelan oso hau desberdinak ditugu. Eta nola bai interakzioa emateko, gure erronka behar bada da antolatzea anistasun hori. Eta anistasun nortasun aldetik ere bai. Topatuko ditugu haur batzuk oso lotzatiak direla eta kosta egiten zaiela hitz egitea. Bueno, jakin behar dute bere txanda izango dutela. Erabiliko dute, ez dute erabiliko, lehenengo ez dute erabiliko, eta gero ikusita, ausartuko dira. Eta guk emango diogu euskarriak ausartzen juteko. Beste bat oso berritxu izango da, eta planteatuko digu txikitin. Txanda eskatuko duzu, behin edo behin, ez bazaizua jola behintzat. Beste bat izango dugu, bakartia dela eta lanak egiteko, igual ondo egiten dituta guztiz, baina bere joera. Bueno, proposatuko diogu lantaldetan aritzea. Beste bat izango da burrukalaria eta esan dugu. Azalduko dezu, hitz egingo dezu. Orduan, izakera horiek gela guztietan ematen direnak, interakzio hori denentzako emankorra izan dadin, gu gestionatu beharko dugu, edo erakatsi beharko diogu gestionatzen. Eta bizkat, hori eta esaten zutenarekin lotuta, horrek datorkigu primeran hizkuntza lantzeko, zere ahoskatuko dute, beraiek egingo dute, aizu, errepikatuko dezu, ez dezu errepikatuko, ikusiko dugu zein esamoldeak erabiltzen dituzte. Eta segun zein esamoldea erabiltzen duen bakarkako bakoitzak, guk eskainiko diogu beste bat, landuagoa behar badu, edo utziko diogu, egingo diogu edo errepikapen bat, edo egingo diogu galdera bat non erantzuna esplizitua dagoen, edo egingo diogu galdera iriki bat, edo emango dizkiogu arbelean idatzita pista batzuk, edo utziko diogu bere giza nahi duena azaltzen. Hau da, interakzio horretan eta bakoitza den bezala izanik kontutan hartuta eta hori gestionatuta, gero hor ematen dana eta segun zein hizkuntza erabiltzen dute, hortikan abiatuko eskainiko diogu hurrengo pausoa emateko bakoitzari dagokion laguntza hori. Baina beti kontutan hartuta dakitela. Barkatu baina bukatu behar duzu. Jazta, bukatu. Eskerrik asko, eta barkatu. Baina denbora askanpo gaude, ja pasatu gara, eta galdera asko ditugu hemen bilduta, azkenean. Osea, que, bueno, nire hirugarren galdera irakurriko dizuet. A ver, bai, edo igual hobeto, ez? Bai, bueno, gure hirugarren galdera antzekoa zen. Igual joango gara, bai, jendearen galderak irakurtzera, bale. Orduan, hemen daukat hirurontzako galdera bat, hirurontzat egin du. Orduan, ausartuko alziniateke kurrikulum ofiziala paperontzira bota eta zeure ustez ikaslearentzat benetan garrantzizkoa diren gai, eduki edo arloa jorratu eta eraikitzen? Ni papelontzira ez nuke botako, inondik inora. Irakasle mai gainean utziko nukela, eta argitaletxe liburu guztiak nire mai gainean nahi ditut, ondo irikiak, ez dakit zein horrealdetan, hori ez dakit.
erabiltzeko, zeren hor kriston lana dago, urtetan eta urtetan jendia oso gogor egin du lana. Papel neontzira bota ez, baina nik ikusten ditudan eta aurrek esaten dizkidaten beharren arabera erabili. Bota material hori mesedez, daramazkigu 20 urte horrekin lanian, jotakia eta halako jende potentia lan egiten gauza horietan, papel ontzira bota inondik inora. Baina erabili guk pentsatzen dugun bezala azken finean, azkeneko erantzunkizuna, gauzatze horren erantzunkizuna, gurea da. Esan behar nuen que para eso nos pagan, baina ez dut esango. Ez que nola botako ditugu paperontzira? Ora, guk erabili behar ditugu. Gauza asko eta oso onak daude kurrikulum horietan. Baina ezin gaituzte lotu. Nik aldera errebodatu egingo nuke. Uste duzu benetan ere kurrikuluna betetzen dela? Transposizio didaktiko hori egiten dela kurrikulumetik gelaraino ez ginak hemen egongo ahozkoaren auzian, esate baterako edo komunikazio gaitasunen auzian, ez? Alde batetik, goitik berako hori nire ustez nahiko problematikoa da. Eta beste alde batetik, galdera, aste honetan, hilabete honetan, atera da larrun argiako gehigarria, porrot eskolarraz, gomendatzen dizuet asko irakurtzia oso ondo dago. Eta hor esaten du, eskola ezin daitekela izan horren akademikoa edo akademiko, hurbildu behar dela ikaslearen gana, ez? Eta nik konpartitzen dut ideia hori. Esan nahi dut, uste dut gure eskolak planteatu behar duela dilema hori, ez? Noren kurrikulunari jarraitu, irakasaren agendari, ez da, guk pentsatzen dugu hau dela ona, edo betik gora etorri behar den. Eta dilema hori, eta eskola batzuk, de hecho, funtzionatzen dute kurrikulun barik, ez da? Egiten dituzte beste gauza batzuk, eta nik bai uste dut, eta testu liburu asko egin ditugu gure erakundean, uste dut testu liburuak norberak aktibatu behar dituela ikasleen arabera, eta oso termino dialogikoetan, eta hori bai hartu barik hori gauza itxi bat bezala, ez? Nadala galdera asko gustatu zait. Nik behar galdera honi parejatu baitetik hartuko nuke. Nik etzait gustatzen niri formulazio modura ikaslearen benetan garrantzitsua diren gaiak. Ze ikasle? Noren seme alaba da ikasle hori? Zegatik da garrantzitsu berarentzako gai hori eta ez fisika kuantikoarena? Eskola da aukeren lekua. Eskola da bere etxean inolako libururik ez dagoen jendearentzako ere lekua. Ez da umeen gaiak ez dute existitzen. Umei guk inposatzen dizkigu gaiak. Etxean, eskolan, kalean, telebistan eta donon. Problema ez da hori, problema da nola egin pasionagarri, nola egin gogoko, nola egin interesgarri, nola hurbildu distira guztiaz, matematika, fisika kuantikoa, literaturarik elaboratuena eta benetan jakituriaren goi mailak. Hori da gure, ez umeen gaiak. Brunnerrek dio, prest nago edozein umeri edozein gai irakasteko zintzotasunez baldin eta egokitzen manatzaio ume horren garapen mailara. Horixe da gure galdera da, ulertu dezake, begiratu jozu, itzegi jozu izarraz eta zulo beltzaz, itzegi jozu eta begirazazu ze aurpegi jartzen duen. Behar da, 3 pausu atzera gogoen beharko duzu horretaz aritzeko. Baina gaia dana dire gaiak. Gaia dire mundu guztiaren gaiak, eta asmatu ditugunak eta ez ditugunak asmatu. Eta nik uste jakituriara ailegatu daitekela plastiko azul horretaz hitz egiten hasita ere. Zein ziloi politiak, hasi gaitesan, ziloi politietatik. Baldin eta irakasleak buruan zeo zer daukan, irakasleak espadu irakurtzen eta iletratu bat bada parkatu ez. Hola da, oso tristea da. Gutaz, gure artean ez dugu lakotaz hitz egiten, baina bada, en fin, bere burua jantzi ez duen jendeak. Eta umeetaz gainera txartu hitz egiten du. Ez dakite. Eta zer horrek? Claro. Oie dire gure arteko kontuak. Eta nik uste ja nagusia naiz.
Eta non nagusia nahi zenez, gauza batzuk jasan egite ditut. Bueno, beste galdera badaukat, hirurontzat ere. Zer egin euskararen beharrik sentitzen ez duten ikaslekin, debeatzen batez ere? Zer egin euskararen beharrik sentitzen ez duten ikaslekin, debeatzen batez ere? Etorriko da, etorriko da. Ikusten gaitu benetan gu atakan ez dugula utziko, eredu onak ematen dizkiogula, balekoa dala, gustora gaudela, etorriko da, denbora behar da, bakarrik hori. Eta azkenean denbora eta horrekin ez badator, azterketa gainditzen lagundu eta utzi. Etorriko da, lehenago edo beroan dago etorriko da. Irabazi beharko dugu, baino ezin dugu berarekin borrokatzen ibili. Etorriko da. Urrutitik kutsatu egingo dugu. Ez dugu kutsatuko beraren kontra baldin bagoaz, matzakatu egiten baldin badegu, sufriarazi egiten baldin badugu gai honekin. Lasai. Eguneko una ere igual ezin dugu lortu. Bueno, gu ere ez gara. Etorriko da, gustora. Motivazioa ere landu egitera. Hori da igual gai bat, ez? Motivazioarena, ez? Atxikimendua, nola landu atxikimendua? Ezagutza lantzen da, bereziki, erabilera zein beste motivazioa, hor autobiografia linguistikoak edo bakoitzak hausnartu, ez? Non dagoen hizkuntzekiko, zer razio dauzkan. Guk egiten ditugu olako esperientziak gure ikasleekin, etortzen zaizkigu euskeraz ikastera, gurea oso unibertsitate euskalduna da, denok, gure identitate ikurra ere bada, ez, hori hizkuntza eta aldiz, etortzen zaizkigu oso ikasle erdaldunak, ez, eta nahiko burua uste daukagu honekin, ez pentsatu zuei bakarrik gertatzen zaizuela, ez. Eta, horari gara, geroz eta gu ere geroz eta gogo gehiagorekin pentsatuz atxikimendua landu egin behar dugula. Eta ez pentsatzea medio euskaldun baten daudelako berez egingo dutela euskara. Hori ikasi dugu, ezin zai eskatu. Hori da gure artean asko funtzionatzen duen uste bat, ez? Eta eurak ez dut horrela jasotzen mezua, ez? Orduan, pixka maitemindu egin behar ditugu hizkuntzarekin, persuaditu, gustoko gauzak egin, eta gero, igual denetan ezin da, ez da marrak esan duen bezala, ez? Euneko eun. Baina, gai hauek nik uste dut oso zabalik ditugula oraindik, ez? Gure artean. Eta hor lanean jarraitu behar dugula, ez da? Niri iruditzen zait, probatu beharko genituzkela, harritu nindun baten Kataluniako jende batek eginiko ikaslei, magisteritza ikasten ari zen ikaslei eginiko galdeketa baten erantzunak. Pentsatu nuen, ni enintzatik ausartuko galdera horiek egiten. Galdetzen, eta ez du euskararekin zer zen moduz sentitzen zera, nola, noberen bizitzaren historio linguistikoa. Oso gai, segatik daukat beldur. Beldur naiz, irakurriko ote dudan gustatzen ez zaidan zerbait. Eta ikasleen ganera eskotan hori da igertzen dudan. Euskara oso ondo egiten du, aldu, eta segatik ez du egiten. Alde batik iruditzen ez dugula ideologizatzen. Ez dugu ideologizatu behar, ez dugu. Gu oso ideologizatuak izan gara. Besterik egin ez dugu hainbat urteetan. Eta gutxirako balio du. Baina, hortik eta ezerrezara, ez dire konsiente adibidez euskararen estatusarekin eta egoerarekin eta, por ejemplo, ideia nagusia hizkuntza ez dela bizi baldin eta hitz egiten ez bada,
Badira horako oso gauza oinarrizkoa nik uste, berra da hor trebatu beharko ginetekela plan zerbait sistematikoki oso oinarrizko gauza dira. Zuri zer gustatzen zaizu, mundu guztia pinuz beteta egotea, hori da nahiko zenukena, laster joango gara horra, pinu linguistikoa da ingelesa. Berba da pinua eta igual eukaliptoa geldituko da, txinaldekoa. Orduan, era horretako, diot, provokazio ekologiko, beste nonbaitetik egin, eta giza talde bakoitzak berea gorde behar du, mantendu behar du, eta ez inor gehiago, baino gehiago izateko, baizik eta bera izateko. Munduaren anistazuna gordetzeko, gu garago. Eta, hortan, eta bide horietako ideologiko, hausnarketa, munduarekiko funtzionamendu gizakiaren izakerarekin bat berba da. Buratzen zait, ez dakigu, bai. Urrengo galdera irakurriko dut hortik pantailan jartzen dudan bitartean oso luzea delako, bale? Eta horren behiratu pantailan. Hau. Irakasleok testu idatziei eman diegu garrantzia orain gutxi arte. Ahozkotasun denbora bada. Pasa izango badiz bezala, ez digute erakutsi ahozkotasuna eskolan lantzen eta orain bapatean izugarrizko garrantzia hartzen du. Nola izan konfiantza ondo egiten gabetzala? Ze pauso jarraitu behar dira gelan hau bermatzeko? Gu gatoz eskola batetik eta orain gaude beste eskola batean. Eta eskola kontu sozial bada, erantzuten dio gizartearen beharrei, eta gaur egun badakigu gure gizartean ez dela nahiko idazten eta irakurtzen jakitea. Jakin behar da, hitz egiten. Jakin behar da, akordioetara iristen, hemen egoten, hitzaldi bat ematen, eta abar. Orduan, aldaketa garaiak dira, eta ahozkoak eskolan behar du leku bat, eta gainera gure kasuan, nola ahozko erabilerarekin lotuta dagoen, oraindik inplikazio gehiago dauzka. Nola egin hori, nik uste dut formazioa behar dugula irakasleok, formazio handia, zer nik uste dut eskoletan goze handia dagoela, ez? Goze handia dago, gu egon gara hainbat ikastetxetan eta jarraitzen dugu, eta hau behar dena da, sistematizatu, zer nik uste dut irakasle jendea, hemen zaudetea, hainbeste lagun, eta ikasteko prest, eta irakaslegoa badago motibatuta esango dugu, oso hezkuntzako hitza, badago, baina behar dugu jakin, sistematizatzen, behar dugu laguntza, hori guzti hori egiteko. Eta, esan nahi dut hori, esan dut hain guretzako erreferentea izan daitekeen Suizan ere, 80. hamarkadan egin dutela, hori, orduan, hor dago, gaia. Bai, zer, ez? Nik esango nuke eskolan egoera asko ditugu berritsuak izateko. Zen egiten ditugun gauza guztiak ahoskatu daitezke. Informalki, sistematikoki, egiten dugun bitartean, indezagun, ahoskatu. Eskolan eta saioak aurrera eramaten ari garen bitartean, idatzia baldin bada transmisio kanala, edo arbelean jartzen duguna, edo liburutan jartzen duguna, eta gero gainean ebaluatzeko erabiltzen ditugun estrategiak idatziaren bidez baldin badira, eta ebaluatzen duguna idatziz baldin badoa, eta bestea bai garrantzia daka, baino ez da ebaluatzen eta gainean ez da islatzen jartzen diogun kalifikazio horretan, ari gara berriro eskizofrenia batean. Orduan, lehenengo, egiten ditugun gauza guztiak ahoskatu daitezke. Hasiera batean izan gaitezen pixka pelmak nahi baldin badituzu, baina kon alegria ahoskatuko ditugu. Gero, hor ditugu gai pilo bat nolabait hitz egiteko aukera ematen digutena. Egunero gertatzen diren gauza txiki horiek zenbaitetan esaten dugu, por supuesto hau horrela dela, ez, por supuesto ez, explizito, eta hitz egin dezagun. Hitz egin dezagun, egunero gertatzen diren gauza txiki horiek, eta hori azaltzeko erabiltzen dugun esaldia, pixka luzeagoa egitea, motzagoa egitea baino, hobeto. Eta zeharka berriro errepikatzeko aukera ematen badiegu, hobeto, 2 minuto, tik, baino hortze dago. Gero ditugu gai pilo bat, aurrek ekartzen dizkigutena beraien interesetatik, gai horiek lantzeko, antolatzeko, proposamenak egiteko,
ahoskatu egingo ditugu. Gero behar bada jasoko ditugu zen, karo, egiten ditugun gauza guztiak ahoskatu daitezke eta ahoskatu egiten diren gauza guztiak idatzi ditzakegu, bueno, pues, egin ditzagun horiek. Orduan, emango ditugu urratsa horiek. Eta gero guk proposatzen dizkiogun ikaslei, proposatzen dizkiogun gaiak, proposamenak ere lehenengo ahoz, galderak ahoz, antolatzeko ahoz. Eta gero, beraiek ere jakin behar dute ahozko produkzio horiek islada izango dutela, bai kurrikulum beraiena, ez gurea, beraien kurrikulum horretan, baloratu egingo ditugula eta kalifikazioa jarri behar baditugu horren arabera. Zenbaitetan danetan ez bada, gero hori ez du inongo isla beraiek lortzen dituzten kalifikazio horretan. Eta orduan, eskola batean, zorionez, horitzarrez, ala behar duen izan, baina kurrikulum akademikoa, balorazioak eta notak garrantzia handia dakate. Orduan, ahozkoa garrantzia handia, ahozkotasunak garrantzia handia baldin badaka, horren inguruan egiten diren alegin horiek guztiak ere isla beharko dute izan. Azken galdera Urirentzat da, oihartzuna, kontzeptua aipatzen duzu, egin zenezake azalpen zehatzagorik? Eskerrik asko. Bueno, bai, oso niretzako interesgarria izan den kontzeptua da, hain zuzen ere, hau da, McQueenie, Elizabeth Bates, psikolinguistikako korronte bada, zeinek esplikatu nahi duen nola funtzionatzen duten buruak o hizkuntzak gure buruan. Ze mekanismoen bidez eta ze prozesu diren hizkuntzaz jabetzeko eta hizkuntzak ikasteko eta hizkuntzak erabiltzeko ditugunak. Eta batez ere, hau erabiltzen da baita ere, 2 hizkuntzekin eta 3 hizkuntzekin nola moldatzen gara. Hori bada galdera kuriosoa, ze orain klak eginda gaztelerara pasen nahikeke, eta bueno, en fin, eta galdera da, eta non dauzka gordetan hizkuntza ontako tartako hitzak, eta nola, eta zergatik batzutan gurutzatzen dira, zergatik jendean astatu ite ditun, eta badire zenbait prozesu guretzako, niretzako oso benetan preocupanteak gaur egun, eta adibidez da Euskaldunak gerotan asketa gehiago egite dutela erderarekin, azten dira esaldi bat euskeraz egiten eta esalden erdia ez da euskera. Eta hori terriblea da, ze hori Kristalek aspaldi, ez da egitera ezagutzen zuen Kristalen La muerte de las lenguas liburua, euskal, nik aspaldi irakurri nun, euskeraz dago liburu hori ere, nik atera zanean, bai, hizkuntzaren eriotza, hor agertzen denetako gauza bada, nola fase baten hizkuntzen desagerketa baino harinago gaixotasunaren seinale bat dela fenomeno hau. Fenomeno horren kontra adibidez, horrek badauka zer ikusi ez da kasualia. Badirudi norbaitek, nik beti interpretatu izan dut, euskeraz ari delarik erderaz egiten du nolabait seinalatzeko. Baina kontuz, enaz baserritarra gero, nik erderaz badakit, eta hori izaten dizu, erderazko zati bat esanaz. Nolabait konfunditu ez dezazu. Honek badauka zer ikusirik hizkuntzaren estatu sozialekin. Hori da nire interpretazioa, baina tesiak daude hortan milaka interpretazio, egin daitezke eta milaka gauza diferente. Hauetako problemari aurre egiteko oso importantea da, hiztunak, berak, barruan nola daukan hizkuntza. Altzak esaten zen, diskurso luzea egin alizateko, zuk eskura esan behar dituzu hitzak eta esapideak, eta eskura garri izan behar duzu berehala esan alizateko behar da moduan, eta besteran ez duzu esango badin eta ez duzun erabiltzen. Erabiltze horretan, erabiltze baino gehiago dago, edo erabiltzetik dator, baino batez ere barne kontua da, barne baldintza da oihartzunarena, erresonantzia deitzen dute, erresonantz. Bada faktore bat, zenbat eta erresonanteago den hizkuntza zuretzako, zenbat eta barruan areago, gehiago daukasun, are eta errazago izango, zailago egingo zaio beste hizkuntza bati tarte hortan sartzea adibidez. Eta errazago esango zaiztu eskuragarri dauzkasun, eskuragarri izango dituzu, horren altxorrak eta erabilerarako erraztasun handiago izango duzu. Horixe. Horixe, hau badirutik kasgai izan.
Polita da ideia, bueltak ematen badizke zuen, ikusten topatuko diozuela. Bueno, eta azkenik, Margarentza daukate eskaera bat, bideoa pasatzeko, gero esango dizun nork eskatu duen, baina guk ere nahi genuke eglibarri.info eskegi albalitz. Oraintxe bertan joateko nahi baldin batzu jarriko dugu. Bai. Danadan, hemengo ordenadoretan geratzen zaizu ezartut. Ba, eskerrik asko. Orduan, bale, oso da. Eta nik ez dut ezagutzen hitz hori nola da, derechos de autor. Eskerrik asko, Marga.